Bisitan, Carloseri erakutsi dizkiogu, gobernuak emango digun diru laguntzek, nun izango duten inzidentzia batez ere, ezta. Hemen sala nagusian aurkitzen gera, eta nik bai azpimarratu nahiko nuke, zentzu honetan, bai udaletxeak eta bai Espainiako gobernuaren arteko elkarlan instituzional honen bidez, obra hau ere aurrera ateratzen ari dela, berreskurapena aurrera ateratzen ari dela. Azkenean, Punta Begainako galeriak proiektu inovatzaileak dira, aintzina 1909 urtean inovatzailea izan zen, berritzailea izan zen, gaur egun ere berritzailea izaten ari da, berreskurapena apurka-apurka egiten ari da, 2014 urtetik hasia da, dakizuenez obra irekia da, pertsonak bisitatzen dute, bisitari asko eta asko ditugu, geroz eta maitatuagoa den espazioa da, eta beti esaten dudan moduan, Bizkaiako itsasotik datorren Bizkaiako atea dugu hemen, ongi etorria emateko, Bizkaiara datozen pertsona guztiei.